Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongetorriak gaurko saiora. Gaurkoan Irene López Goñi, ikastolen elkarteko arduradun pedagogikoa izango dugu gurekin platoan. Eta ondoren, Nafarroako Unibertsitateko Museoko Sofiarekin hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen saioarekin. Gaurko komunikabidetako azalak ikusiko ditugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak Gorenak PP erakunde korruptu gisa berretsi duela dio, Gürtel kasuagatik. Argazkian Juebintxo arduratsua aldarrikatzen du eta Santos Indurainek osasun sistema babesteko prudentzia aritzeko deia egin duela aipatzen du. Horretaz gain, osasunak une delikatuan Zarrakaztelu eta Kadreita konfinatzen dituela jakinarazten du gaurko Notiziasek. Baita N-121A errepidean almando zen kamioi baten aurka talka egitean pertsona bat hildela ere. Bestalde, Labriteko pasabidearen inguruan ere aritzen da, eta urtebete baino lehen berrituko ez den txapuza bezala kalifikatzen du. Gai aldatuz, Riberak dioenez, erabateko segurtasuna bermatu arte esa ez dela beteko jasotzen du azalonek. Horretaz gain, exoeskeletoa ere aipatzen du egunkari honek, hanka mekanikoak robot baten kontrolpean. Eta bukatzeko, kiroletan Joseba Ezkurdia aspeko aurrelariari eskaintzen dio tartea. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, murrizketek Iruñean tabernen itxiera jarioa eragiten dute bi astez. Argazkiaren bitartez aldiz, gobernuak ez duela refena ordaintzen azpimarratzen du. Gainera, foru gobernuak Zarrakaztelu eta Kadreita ixteko agindua eman duela jasotzen du azalean. Baita N-121A errepidean izandako istripu batean, hildako bat eta oso larri zauritutako pertsona bat izan direla ere. Horretaz gain, Gorenak, PPek Gürtelekin irabazi zuela berretsi duela aipatzen du, baina ez diola B kaja bat egozten. Bestalde, landa mundua ere emakumezkoa dela aldarrikatzen du. Eta azkenik, kirolarloan osasuna promesetan 6 positibo daudela jakinarazten du. Gararekin jarraituko dugu. Titularra Urkulluk estatutuaren aldaketa alderdien esku utzi duela da. Argazkiaren bidez, 10 urte geroago, Gipuzkoako metalgintzak hitzarmena berritu duela nabarmentzen du. Bestalde, Nafarroako presoek bisa-bisak berreskuratu gabe jarraitzen dutela salatu dutela jasotzen du Garak azalean. Eta Zarrakaztelu eta Kadreitako perimetro konfinamendua ere aipatzen du, COVID-ari aurre egiteko. Horretaz gain, Osakidetzan egiturazko konponbideak aldarrikatzeko 3 eguneko greba deitu dutela jakinarazten du. Eta azkenik, kulturan Euskadi sariak aipatzen ditu, eta Alberdik, De la Cruzek, Santa Mariak eta Barragek osatu dituztela nabarmentzen du. Berria ikus dezagun. Titularra Gipuzkoako metalgintzako sindikatuek eta adegik lan hitzarmena egin dutela da. Argazkian, Osakidetzan 3 egunetarako grebara deitu dutela azpimarratzen du. Horretaz gain, salaketak Iruñako espetxean martxoaz geroztik 2 preso hil direla adierazi duela jasotzen du azalak. Bestalde, Jaurlaritzak programan ez duela estatutua eguneratzeko konpromisorik aipatzen du. Kulturarloan literaturako Euskadi sariak nabarmentzen ditu, eta Uxue Alberdi saiakeran garaia izan dela jakinarazten du. Bestalde, Karabak garaian mediku voluntarioa den Armen Agopaniani tartea eskaintzen dio azalonek. Gai aldatuz, Madrilek esako urtegiko lanak gelditu izana ukatu duela ere nabarmentzen du. Eta amaitzeko, Euskal Herrian sortutako 50 objekturen istorioak jasotzen ditu. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, salaketak Iruñeko espetxean martxotik 2 preso hil direla jakinarazi duela da. Horretaz gain, Txiditek aurrekontuak guztiekin negoziatuko dituela esan duela jasotzen du komunikabide honek, eta betoak gaitzetsi dituela. Eta azkenik, bihar, beran, Bidasoako deportatuen inguruko erakusketa bat zabalduko dutela aipatzen du. Udalerrietako albistetara pasako gara.
Uharten radarra jarriko da etorbide eta kale nagusietan. Areta industrialdean, Erripagainan eta Itaroa auzoberrian urriko hurrengo egunetan. Gidariak bide horietako abiaduraz kontzientziatzeko. Horrela, Uharteko udaleko udaltzaingoak gehiegizko abiaduragatiko arau-hausteak detektatzeko kanpaina bat egingo du urrian. Uharteko etorbide eta kale nagusietan. Kanpaina honen helburua da gidariak kontzientziatzea ezarritako mugen barruan zirkulatu behar dutela. Abiadura muga 30 km/h baita Uharteko etorbide eta kale nagusietan. Ildo horretan, udalak kanpaina berri hau sustatzen du. Harrapatzeak eta istripuak ahalik eta gehien murrizteko eta horrela oinezkoen segurtasuna areagotzeko. Bestalde, Uharten irekita dauden establezimenduetarako COVID-19ak eskatutako prebentzio neurrietara egokitzeko diru-laguntza eskaerak egiteko aukera dago. Eskabideak eta baldintzak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Horretaz gain, zaintza eta erantzukidetasun zikloa antolatu dute Alaiz kolektiboarekin. Ziklo honen barne, erantzukidetasuna familian solasaldia eginen da urriaren 20ean arratsaldeko 5etan plazaldeko 2. gelan. Eta izen emateak berdintasun zerbitzuaren bitartez egin behar dira e-mail edo telefonoz. Gainera, ziklo honetan ere urriaren 23an kafe solasaldia egongo da. Amona zaintzaileak eta horien ondorio fisiko eta emozionalak izango du izenburua. Hau, arratsaldeko 6etan izanen da plazaldean eta izen emateak ere berdintasun zerbitzuaren bitartez egin beharko dira. Gai aldatuz, larunbatean, 5:30etan, familiarteko Aioko antzerkia egongo da euskaraz kulturetxean. Aioko txontxongiloak itzalak eta kontaketa batzen dituen ikuskizuna da, 4 urtetik gorako haurrei zuzendua eta 3 euroko sarrerarekin. Iruñean, pandemiaren hasieraz geroztik eta COVID-19ak udalaren zerbitzu eta jarduera askoren garapenean izan duen eraginagatik, herritarrek gehiago erabili izan dute Iruñeko udalaren herritarrendako arreta telefonoa. Kontsultek 125 egin dute gora uztail, abuztu eta irailean zehar, aurreko urtetako epe berean jaso zirenekin konparatuta. Hilabete hauetan zehar guztira 85.200 dei jaso dira, hau da batez beste 950 egunero. Iruñeko udalak herritarrei gestioak eta kontsultak egitea erraztu die, joan etorrian ibili gabe, bai telefono, bai internet bidez, udalaren egoitza elektronikoa webgunean. Hala ere, aurrez aurre zerbitzuak ematen dituzten bulego eta erregistro guztiak zabalik iraunarazten ditu. Iruñeko udalak herritarrei arreta ematea eta 300 administrazio izapeditik gora egitea bermatzen du egoitza elektronikoaren bidez eta 010 herritarrendako arreta telefonoaren bidez. Telefonoak astelehenetik ostiralera arreta ematen du etenik gabe 8:00-etatik 7:00-etara eta larunbat goizetan goizeko 9:30-etatik 1:30-etara. Tipologiaren arabera, azken hilabeteetan 010ean jasotako deiak batez ere udal izapidei buruzko argibideak dira. Horien artean nabarmentzen direlarik agiri ekonomikoak eta errolda orria, eta aurretiko hitzorduen kudeaketak. Udal egoitzetan, itxaronaldi eta egonaldi luzeak saihesteko, udalaren telefono bidezko arreta zerbitzuak erroldako eta erregistroko bulegoko hitzorduak kudeatzen ditu, baita ezkontza zibil eta izatezko bikoteena ere. Gainera, uztailaz geroztik zerbitzu hau zergadunendako arreta eta hirigintzako bulegoetara ere zabaldu da. 010 zerbitzua ere tresna erabilgarri bat izan da azken hilabeteotan birusa geldiarazteko abiatu diren murrizketen aurrean. Zentzu horretan, adibidez, idaiaz geroztik, Zibiboxetako gonbidapenen salmenta eta erreserba eta jardueretarako izen emateak kudeatzen ditu. Eta horrela, interesdunek ez dute zentroetara joan beharrik. Eta gai aldatuz, gaurtik aurrera Iruñeko udaleko haur eskolen erakunde autonomoak areto bat prestatuko du geltokin, autobus geltoki zaharrean. Gaur egun, 0 eta 3 urte bitarteko haur eskoletan dauden 80 ikaspostu hutsak betetzeko eskaerak modu zentralizatuan jasotzeko. Behin ikasturtea hasita, udalaren 11 haur eskoletan daude ikaspostu hutsak, baina ez haur hezkuntzako lehen zikloa osatzen duten etapa guztietan. Eskaerak 8:30-tatik 2:30-tara aurkez daitezke. Eta hutsik dauden ikaspostuak udalaren webgunean kontsulta daitezke, baita aurkeztu beharriko agiriak ere. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin.
Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon itxaso? Arratsaldeon bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzeslea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikusten. Gaur, giro hotz eta bustiarekin jarraituko dugu. Tarteka zaparradak botako ditu, batez ere kantauri isurialdean. Alabaina, arratsaldeak aurrera egina hala, euria gero eta tartekatuago eta ahulago egingo du, eta ostarte batzuk ere irekiko dira. Haizea iparraldetik ibiliko da, eta enbarazu egiten jarraituko du, batez ere kostaldean eta Ebro ibarrean ziertzo bizi ibiliko da arratsaldean. Giroa hotza izango da, eta maksimoak 11-12 gradu ingurukoak izango dira barnealdean. Eta kostaldean, oroar, 13-14 gradutik ez dira pasako. Bihar, asteburuaren atarian, eguraldiak egonkortzera egingo du. Eguna lainopean hasiko dugu, baina ekialdetik hasita argitzeko joera hartuko du eta ostarteak zabalduko dira. Mendebaldean berriz, goizean oraindik euri apur bat egin dezake, baina atertzera egingo du, eta poliki-poliki hodeitza arindu ziongo da. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, eta arratsaldean ekialdetik finkatuko da. Ziertzoa harro ibiliko da hasieran, baina arratsalderako indarra galduko du. Eta temperatura maksimoak koska bat gorago geldituko dira. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra.
Nafarroako Gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzeslea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Ikusitzagun orain gaurko efemerideak. 1940ko urriaren 15ean, erregimen frankistak Luis Companys Kataluniako Generalitateko presidentea fusilatu zuen. Gainera, urriaren 15ean ere, baina 1983an, Josean Lasa eta Josi Zabala Tolosarrak bahitu zituzten. Hilda eta tortura gogorren zantzuekin aurkitu zituzten hilabete batzuk geroago. Gainera, urriaren 15ean ere, baina duela 7 urte, 2013an, Espainiako poliziak San Ferminetako jaietan Iruñeko udaletxearen aurrean txupinazoa jaurtitzeko unean ikurrina erraldoi bat zintzilikatzeagatik 6 lagun atxilotu zituen. Eta bukatzeko, gaurko egunez duela 4 urte, 2016an, Altsasuko ferietako goizaldean, Koska tabernan liskar bat izan zen. Ondorioz, Espainiako Auzitegi Nazionaleko Carmen Lamela epaileak zuzendutako auzian 2 guardia zibil eta euren bikoteen eta herriko hainbat gazteren artean gertatutako liskarra epaituko zen eta eraso terrorista bat zela argudiatuta 375 urteko kartzela zigorra eskatuko zuen fiskaltzak. Gainera, horretaz gain, gaur Nafarroako Parlamentuan izan gara hirigintza eta mugikortasunari buruz galdezka. Bueno, lehenik eta behin Euskal Herria Bilduren aburuz oraindik badago bide luze bat egiteke. Hain zuzen ere, mugikortasunaren inguruan ikusten ari gara eta jakina da Nafarroan nola Nafarroaren izaera radial baten apostua egiten den eta komarka ezberdinei beharreko mugikortasun publikoaz bai autobuse publikoen bitartez baita ere, beste moduen bitartez ez dagoela horrela antolaturik baizik eta beti orokorrean Iruñera begirako mugikortasun batean. Orduan, hori dela eta jendearen mugikortasunaren inguruan berebiziko garrantzia badauka guretzat nola hurrengo hilabetetan mugikortasunak izango duen autobus publikoen eskaintzan erronka bat eta hortan ikusiko da ea benetan guk egiten dugun apostua gauzatzen den, hau da Nafarroaren lurralde osoa kontutan hartuko duen mugikortasun eta publiko bat bideratuz eta albidetuz eta gero merkantzien kontua. Hain zuzen ere orain garapen jasangarriaren apostua gu betidanik defendatu duguna agerikoa da eta Europa mailan eta ideologia guztiek bere gain hartzen dute. Horregatik guztiarengatik hurbileko kontsumoa bideratzeko eta horri bultzada handi bat emateko baita ere aztertu behar da nolatan bai merkantziak eta bai elikagaiak izan behar dituzten oso
bide motzak, hain zuzen ere, jasangarritasun hori guztiari aurre egiteko orduan. Konklusio moduan, Euskal Herrian Bildun uste dugu oraindik asko dagoela egiteko eta hortan presioa sartuko dugu. Bai, azkenean ikusten dut COVID lehentasuna da nola ez aurre egitea eta krisi sanitarioari aurre egitea. Bigarrenik honek sortu duen ekonomian eta hainbat sektoretan sortuko dituen kaltei aurre egitea eta babestea, gizarte guztiaren eskubideak, nik eta behin osasuna baina baita ere eskubideak eta horretarako instituzioak izan behar dute bere konpromesua indartsua, ez? Horretan gabiltza Euskal Herria Bildun. Baina egia da, COVID-aren krisiak hausnarketa bat planteatzen duela sakonean bizi moduarekin eta bizi moduarekin batera badoa hirigintza, herrigintza eta nola planteatu baita ere bai etxe bizitzak, zeren agerikoa da konfinamendu garaian ze garrantzia izan duten haize librera edo hau da egitura irekia dauzkaten etxe bizitzak, egitura itxiak dauzkatenarekin alderatutak eta baita ere espazio publikoak nola hirigintzan behar diren hurbiltasun nahikoarekin baizan proiektu publikoak eta bai parkeak eta baita ere sozializatzereko gune bereziak izatea gehiegi mugitu behar izan gabe. Horregatik guztiaregatik, hau guztia barneratu behar da Nafarroako gobernuaren bai hirigintza eta urbanismoaren inguruko politiketan, baina baita ere udalekin elkarlana bultzatu eta elkarlana bultzatze horrekin baita ere errekurtsoak jarri udaletxeek baitira hobekien dakitenak nola gauzatu COVID-19 sortutako eta dirasitako erronka horri. Bueno, lehenik eta behin kontutan izan behar dugu Europa mailan bideratzen ari direla errekurtso garrantzitsu batzuk eta errekurtso horiek bideratu behar direla gure gizartea egokitzeko parametro berrietara. Zuzen ere modernizatu gure gizartea, baita ere garapen jasangarrira bideratu, baita ere energia garbia sortze eta kontsumitze aldera. Eta horretan guztietan badauka oso garrantzi handia baita ere hirigintza eta errehabilitazioa. Eta horregatik guztiarengatik guk proposatzen duguna da, zuzen ere instrumento publiko bat eratzea laguntza horiek guztiak udaletxeekin batera martxan jartzeko, zuzen ere uste dugulako udaletxeek direla hobekien dakitenak zer dan lehenetsi behar dena errehabilitaziotaz hitz egiten dugunean eta gune publikoen nondik norakoetaz hitz egiten dugunean. Horregatik guztiaren gure proposamen nagusiko nuke Euskal Herria Bildun proposamen hori, hau da, Nafarroako gobernuak egin behar duela, sortu behar duela, edo egokitu behar dela, instrumento publiko bat, udaletxeekin batera, hirigintzan eta rehabilitazioa bideratzeko bakoitzak, herri bakoitzaren nortasunera eta izaerara egokituta. Bueno, egia da, osasun krisiak, datuak txarrera doazela eta hortaz, agerikoa da, orain arte jartzitako bitartekoak ez direla funtzionatzen ari. Horregatik guztiarengatik uste dugu garrantzitsua dela gobernuak hau barneratzea. Hau da, orain arte jartzitako neurriak ez dutela eragin onik izaten ari, eta horregatik test egitea bultzatu behar dela, talka plan bat proposatu behar dela eta martxan jarri behar dela, zuzen ere, datuak agerian usten dutukelako ongi ez goazela. Horregatik guztiarengatik guk Nafarroako gobernuari hau da eskatzen dioguna eta eskatuko dioguna gaur bertan, zuzen ere, datuak oso txarrak direlakoz. Bueno, nik fase ezberdinak ikusten ditut. Alde batetik, esango nuke duela gutxi arte ezer gutxi egin dela, eta egin dena plangintzari gabekoa izan dela eta nahiko emaitza desastrosoak ekarri dituena. Gogoratzen dut, Enrique Maiaren aurreko legealdian adibidez, 2015ean amaitu zen legealdian, nola bizikletak igoarazi zituen espaloietara, fundamentuzko azpiegiturak jarri gabe adibidez, edo nola garraio publikoaren inguruan ezer gutxi
egin zen, saiatu zen egiten hobetzeko, ez. Esango nuke 2015-tik aurrera gauzak egin direla, bai Iruña mailan, bai orokorrean Nafarroa mailan, baina eta guztiz ere, oraindik asko falta dela egiteko. Adibidez, ikusia izan genuen aurreko legealdian nola garraio publikoaren inguruan, linea berdinak jarri ziren, nola berritu ziren autobus asko, energia berriztagarriak ezarriz, autobus elektrikoak jarriz, bidegorri berriak egin ziren, eta batez ere plangintza bat egin zen. Iruñeko udalaren kasuan, Nafarroako gobernuaren kasuan, plangintza batzuen bitartez, aurrera oso handiak egin ziren. Zoritxarrez, eta Enrique Maia itzuli denetik, ikusten ari gara, nolako improvisazioa egiten ari den berriro, egoten ari den berriro, eta hor, hainbat adibide ditugu, adibidez, Amaia kaleko adibidea, etengabeko ataskoekin, eta bar. Beste aurrerapauso batzuk egon dira, egia da, baina, esango nuke, etorri direla aurreko plangintzatik, zorionez, plangintza bat egin zen, eta aprobetxatu behar da. Eta gero Nafarroa mailan, esango nuke aurrerapenak egon direla, bai horra adibidez, mugikortasun sostengarria, hor daukagu adibidez, Eurobeloren adibidea, hiri eta herriak batzen eta lotzen dituena, Europa mailan. Honek ez du esan nahi, Europaraino, Pariseraino jan behar dugunik, bizikletaz, baina bai, aukera daukagula turismo berde bultzatzeko, eta baita batez ere, gure herri eta hiriak modu kohesionatuago batean edukitzeko. Berdina garraio mailan, ja atera behar dugu Iruñe zentrismotik, ikuspuntu radial horretatik, eta bai pixkat joan, sistema sare osatuago batera, non gure hiri eta herriak kohesionatutak dauden. Zalantzarik gabe, gai hauek gero eta garrantzi handiagoa edukiko dute, zorionez, hala beharrez. Eta bigarren galderari erantzunez, esango nuke bai eta ez. Esango nuke gizartean dagoela sektore aktibo bat, urteak daramazkiena aldaketa hauek bultzatuz, instituzioen aurretik joan dena, eta zorionez, existitzen da sektore hau, eta esango nuke ere dagoela sektore handi bat oso eroso dagoena gaur egun daukagun kotxearen kulturarekin. Horregatik uste dut, instituzioek lidergo hartu behar dutela gai horretan, eta dagokien ardura hartu eta dagozkien neurriak hartu ere bai. Asko falta da egiteko, orain arte gutxi egin delako, baina funtsezko gaia izanik uste dut oso garrantzitsua dela, esan dudan bezala, instituzioek lidergo hartzea, plangintzak egitea, bultzatzea, aldaketak eta eredu sostengarri baterantz dagoen bidea erraztea. Hau esan da, ez dut uste instituzioak alde batetik eta herria bestetik goazenik, uste dut kotxearen kultura oso errotuta dagoela duela urte asko, eta kostatzen dela orokorrean mentalitateak aldatzea. Adibidez, hor daukagu, bizikletzearen aukera, gaur egun Nafarroako biztanle gehienek badaukagu aukera hori oso eskura, oso erraz, eta oraindik bizikletze tasak ez dira, izan beharko lirateken bezain altuak. Zergatik, oraindik kontzientziazio lana falta da, asko egin behar delako, baina esango nuke batera joan behar dugula instituzioak eta herritarrok, eta bide honetan instituzioek lidergo hartu behar dutela, baina oraindik bidea falta zaigula. Ze neurri, guk uste dugu eredu aldaketa behar dugula. Eredu aldaketa etorkizun sostengarri batera eramaten gaituena. Arlo guztietan, noski mugikortasunean, eta arlo honetan aipatu ditudan neurri batzuk, gehi beste asko ezarri behar dira, beste modu batez konektatu behar dira herriak, ez bakarrik kotxez, garraio publikoaren garrantzia hor dago, bidegorriak, paseatzeko, oinezkoentzako ibilbide duinak eta kalitatezkoak bultzatu behar ditugu. Uste dut orokorrean, mugikortasunean, arloan,
sostengarritasunerantz joateko asko falta zaigu. Hor daude noski kotxe elektrikoak, autobus elektrikoak, hau guztia hornitzeko sarea, errekargatzeko puntuen sarea, trena, nola ez, hor daukagu elektriko, guztiz elektrikoa den sistema bat, sostengarria, askoz gehiago bultzatu behar duguna, asko falta da egiteko, esaten dudan bezala, arlo honetan, mugikortasun arloan, baina baita beste arlo askotan ere. Efizientzia energetikoan, adibidez, energia berriztagarriak ere asko garatu behar ditugu oraindik, zer gertatzen den etxe bizitzekin, efizientzia energetikoa eta etxe bizitzak asko falta da horre egiteko, konsumo baxuko eraikinak edukitzeko berriak edo konponduak izanik. Eta, bide honetan, lehen esan dudan bezala, batera joan behar dugu instituziook eta herritarrok kontzientziazio lana eta lidergoa instituzioei dagokie, baina bide hori jarraitzea eta eredua guztiz aldatzea guztioi, eta hortan kontsumo pautak esango nuke oso garrantzitsuak direla. Eta hor bakoitzak hartu behar du bere lidergo partikularra, hau da, kilometro zeroko produktuak erosiz, edo plastiko gutxien dituzten produktuak hartuz, berrerabiliz ditugun gauza asko, orokorrean kontsumoa jaitsiz esango nuke, eta bar, ez? Eta, bide honetan badaude aintzindariak izan diren elkarteak eta enpresak, hor dago Traperos de Maús, hor dago Geltoki, ekonomia sozial eta arduratsuan badaude referenteak, eta nik uste bizitzako arlo guztietara eraman behar ditugula, referente horiek proposatzen dituzten jarduerak. Pasaden ostiralean, Itziar Gomezek, landa garapeneko eta ingurumeneko kontseilariak, UAGNeri esan zion, bilera batean, ez zuela baiminik emango makroproiektu batzuk bultzatu alizateko balio handiko, ekoizpen handiko lurretan. Hor, hainbat proposamen daude, Nafarroan momentu honetan, mahai gainean, eta ziurazki, azken aste hauetan ospetsuenak izaten ari dira erreniega ingurukoak, baina badaude hainbat jartzeko eguzki plakak, jartzeko haize errotak, eta gure ustez neurri hau neurtua da, azkar etorri da erantzuna eta posten gara. Zergatik, uste dugu energia berriztagarriak bultzatu behar direla, funtsezkoa da, etorkizun berde, argi eta garbi bat eduki nahi baldin badugu energia berriztagarriak bultzatzea, baina gure ustez ez edonon eta ez edonola. Ez dugu ikusten, gehiegi irabazten dugunik, ordezkatuz zereala eguzki plaken gatik adibidez, hemen proposatzen zen bezala. Uste dugu energia berriztagarriak sortzeko mapa edo lekuen mapa Nafarroko gobernuak osatu behar duela, kontuan hartuz inguruan egon daitezken ondorio ezberdinak. Eta pentsatzen dugu daudela leku nahiko, adibidez, eguzki plakak jarri alizateko. Hainbeste balio ez daukaten lekurik, edo eraikita dauden poligono industrialetan, edo eraikin askoren teilatuetan. Guk apostoa egiten dugu autokontsumoaren alde, pentsatzen dugu sortze eta kontsumo lekuak ondoan egon behar direla, bertan egon behar direla, eta proposatzen ari diren makroproiektu askok ez dituzte betetzen baldintza hauekin. Honen aurrean, badaude alternatibak, eta adibidez, guri asko gustatzen zaigu, oraintxe duela egun batzuk Nafarroko gobernuak proposatu duena. Adibidez, Reino de Navarra arenaren teilatuan, eguzki plakak jarri, baina ez edo nola jarri baizik eta komunitate energetiko bat bultzatuz. Komunitate energetiko batean parte har dezakete inguru horretan bizi diren bizilagunek, 500 metrora bizi diren bizilagunek, eta energia haientzat, haien kontsumorako ekoiztuko lukete. Iruditzen zaigu hau dela bidea,
beste adibide polit batzuk ditugu Nafarroan, adibidez, Garesen ere garatzen ari da komunitate energetiko polit bat, bizilagunekin, kontzientziazio maila argi dago askoz gehiago egiten dela, eta eredu aldatzeko eraginkorragoa delakoan horren alde egiten dugu. Orain, Irene López Goñi ikastolen elkarteko arduradun pedagogikoa dugu hemen, gurekin, platoan. Kaixo, Irene. Kaixo, Maite, egunon. Zer moduz? Oso ongi eta zu. Ongi baita ere. Zuek aste honetan hauteskunde literarioak ospatzen ari zarete. Hori da. Atzotik, hortan nahi gea, eta gure ikastoletan boskatzen nahi dira aste osoan zehar. Utzi diegu ostirar arte. Kuriosoa ez? Zertan datza honek? Hauteskunde literarioak. Bueno, izenak esaten duen bezala, hauteskundea dira, hauteskundeak hauteskundek duten seriotasun guztiakin, ikasleek bozkatu behar dute, bozkatzen dute, gehien gustatu zaien liburua. Eta, dagoen baldintza bakarra da, azkeneko 4 urtetan argitaratutakoen artean bozkatu behar dela, bozkagai dian liburuak hoiedia, eta aukera dute ere, haur eta gazte literaturan izugarrizko garrantzia du ilustrazioak, aukera dute ere gehien gustatu zaien ilustratzailea bozkatzeko. Orduan hortan nahi dira, bai liburua, gehien gustatu zaien liburua bozkatzen aldute, eta aldi berean gehien gustatu zaien ilustratzailea. Baina liburu hauek dira nolabait ikastolan irakurri dituztenak, ala haien kabuz agian etxean bururatu zaio, ez? Niri liburu hau gustatzen zaio. Pues begira, hori printzipioz librea da, eta guk bultzatu nahi duguna da, edo zein kontestotan eta ikastolatik ere bidali gabe, eta desde luego behartuta egon gabe, gehien gustatu zaien liburuaren gainean egitea. Orduan irekia da, ez da zertan ikastolan irakurri beharreko liburu baten gainean edo aholkatutako liburu baten gainean bozkatu behar. Egiten dute gehien gustatzen zaiena, baldintza bakarra da euskarazko liburuen gainean egin behar dutela bozka. Eta hau beste edizio batzuk ere egin dituzu ez aurreko urteetan, baina aurten suposatzen dut desberdina izango dela. Bai, hori hain zuzen ere, 22. edizioa da, beraz, veteranoa dan egitasmoa dugu, Jula hauteskundea, asko maite duguna, izugarri maite dugu, betetzen dira dituen helburuak, eta galdetzen zeniana maite bai. Aurten oso berezia izaten nahi da, garaiari begiratuz ere berezia da, printzipioz apirila martxoaldean egiten dugu, eta horrelaxe genuen aurreikusila, da imposible izan zen, martxoak 16 etorri zitzaigun barrualdia, eta orduan bertan bera gelditu zen. Baino genuen egin gabe utzi nahi, eta hori dela eta aldatu egin dugu fetxa, eta orain aste honetara pasa dugu, eta aste honetan nahi gea horrekin bai. Eta nola ari zarete antolatzen? Bai, betidanik eta eduki dugun protokoloa izan da 2 motatako hauteskundeak egiten haziela. Edo paperarekin, eta ikasleek bozkatzen dute paper baten gainean, eta jartzen dute horra agertzen den bat eremuetan jartzen dute idazlea, liburuaren izenburua, ISBN-a, eta hori jartzen dute. Eta bozkatzen dute bozkatzeko kutxan, edo egiten da onlineen bidez. Eta egiten da ordenagailuaren gainean, badugu ere irekita plataforma bat, nun bozkagai dauden liburuan horra aurkitzen dira, eta beraiek bozkatzen aldute. Normalian, izaten dira, aur txikiagoak dienekin
paperarekin, bere joeten dian mana bere paperarekin, ze hau aurrezkuntzatik batxi bitartean egiten dugun ekimena da, eta gero ja pixka nagusiagoak dienak egiten dute, bozkatzen dute ja ordenagailuaren bidez. Aurten nola neurriak betetzen nahi gehan, ikastetxe guztietan, imaginatzen dut, ikastolatan ere bai, noski, eta orduan ordenagailu propioa duten ikasleek egiten aldute bere ordenagailuan, bestela, jun behar dute agian gela batera, baino aurrena jun baino leheno garbitu behar dira tekladuak eta bar, ondoren berriro ere garbitu behar dira, orduan hori dela eta normalian, egun bakar batean betetzen dugun prozedura guztian, orain 4 egunetan betetzen nahi gira. Utzi dugu denbora gehiago, malgutasun gehiagorekin, antolatu ahal izateko. Ez da berdin, orain atzo ibili ziren erentzun ikastolakoek, erentzun ikastolako aurrak ibili ziren bozkatzen, eta, Bianako ikastola hori txikia da, eta antolatzen duzu errexago batean, gaina ordenagailu bana dute, beti, iPadak dituzte hor, edo egitea 1000 eta pikoko ikastetxe batean, ez? Orduan, horren arabera, usten zaie libre, beraiek moldatzeko, aukeratzeko, eta prozedura egiteko ahalik eta garbien, osasuntxuen, eta Orduan, era ezberdinez, baino malgutasunez. Eta hauteskunde literario hauek, zer egiten dira Euskal Herriko ikastola guztietan? Bai, hala da, Euskal Herriko ikastola guztietan, iparraldeko partaidetza oso handia dugu beti, iparraldeko ikastoletakoak, gehienek parte hartzen dute, egia da, Frantzian orokorrean, izugarrizko garrantzia ematen zaio haur eta gazte literaturari, eta beraiek hasiatikan sartu ziren proiektuan, eta egiten dute oso era, nik uste, interesa handiakin, eta ikastola gehienetan, iparraldeko ikastola gehienetan, eta hemen bi administrazioetan ere, EAEko ikastoletan eta gurean, ikastola askok parte hartzen dute, bai. Eta gero emaitzak nola antolatzen dira, ikastola bakoitzeko zerrenda bat ateratzen da, ala bat amankomuna egiten da guztien artean? Urtero egiten dugu bat amankomuna, zein dan bozkatuen atera dan liburua kategoria bakoitzerako, adin bakoitzari begira, Euskal Herri mailan, eta antolatzen dugu sari bat, gero komentatuko dizudana, baina egiten da orduan Euskal Herri mailakoan, eta gero herrialde bakoitzari dagokiona ere, bai? Eta gero ikastola bakoitzak, eta hori da ateratzen altzaion ere tekina, ikastola bakoitzak badu bere ikastolan bozkatuen atea dienak, orduan erkatzen alditu besteokin, da ikusten aldu, ez? Begira, hauek atea die Euskal Herrikoan, eta gurien ordia hauek dia guri gehien gustatu zaizkigunak. Irakurriko ditugu besteak aberi ikusteko, eta orduan, normalean helduon artean gertatzen zeguna, eta da, kutsatu egiten gehala irakurtzen dugu norbaitek esan digunean. Begira, oso liburu hona da, oso interesgarria, eta orduan txe, kutsatu egiten geha, eta gogoa sortzen zaigu, ez, irakurtzeko. Bueno, bukatzen direnean autoeskundeak, proiektuak, ekimenak badu beste parte hori. Benetan lortzea zaletasun hori, ze hori da helburua, irakurketaren zaletasuna bultzatzea, eta orduan era horretan kutsatuz, ikusiz, konparatuz, lortzen da neurri handi batean. Gainera ere interesgarria izango da, ez? Ikustea desberdintasunak agian lurraldeka. Hori da, askotan esaten zu, liburu hori, gure ikastolan ez dago liburu hori, edo gure herriko liburutegian ez dago liburu hori. Esan beharko zaio, liburuzainari eros dezan, eta horrela funtzionatzen du. Egia da, gure artean askotan, eta eskerrak, produkzio handia dago Euskal Herrian. Haur eta gazte literatura egia da osasuntsu dagola Euskal munduan.
orduan euskal kulturan. Orduan, badago, nun aukeratzea momentu honetan, bai? Hori, abantaila dugu. Bai, gainera, normalean ikaslei ez zaie galdetzen, ez? Ea zein gustatu zaien. Normalean izaten da behartu liburu bat irakurtzera eta azterketa egin eta listo. Hori esperientziagatik esaten duzu, Maite. Bai, igual, bai. Bai. Gertatzen dena da, helburu ezberdinak dutela. Irakasleok ziurazki badakigo dauden faktoren artean, porque hori ikerketek esan digute behin eta berriro. Arrakasta akademikoan dauden faktoren artean izugarrizko garrantzia daukan horietako bat irakurtzea dala, irakurtzeko duzun errestasuna, zaletasuna eta bar. Orduan, irakasleok beti saiatzen gea irakurketari leku berezia ematen. Orduan, askotan, bidaltzen dian liburuak, zuk esaten duzun bezala, behartuta, irakurri beharreko liburuak, ez da? Eta helburu zehatz batzuk dituzte. Adibidez, ez dakit, hiztegi gehiago hartzea, egitura gramatikal ezberdinak ezagutzea, jutia ohitzen erredakzioak daukan erritmo batekin, ulertzea kontestu ezberdinak, orduan, askotan irakasleok esate dute, merezi du, hau bidaltzea eta guztiek irakur dezaten. Eta geho komentatuko dugu denok elkarrekin. Orduan, helburu batzuk ditu behartze horrek, baina bestea da beste helburu batzuk, ez? Zaletasuna, norberak disfrutatzea, liburu bat hartuta, ateratzea horri etekina, izatia bera gai berdinduze adinduen keskatzeko aberia zerbait berri agertu den, jutia ateratzea bere karneta, herriko liburutegiko karneta, probestea hor dauden aukerekin, jutia noizbenka begiratzea, eta egia da hori ere ofizio hori, liburuzain ofizioak izugarri aldatu dela, eta oso jende kompetentea dugula gure herrietan, gure herrietako liburutegietan, liburutegi publikoetan, aholkatzen aldietena oso ere egokian, beti eskatu egiten digute guri, eta gu bidali noski, ondorioak, atea dien ondorioak, urtero, jul hauteskundeetatik irten dienak, ez baldin badu dituzte liburuiek erosteko eta edukitzeko. Orduan baditu bere ondorioak, ez? Baditu, eta, nik uste dut nahiko neketxegoa suertatzen da errekuentua eta hori dena, porque ez da lan erresa, erresa baino ez da lan harina, pixka bat astuna da, baina 22 urtetan zihar mantentzeak erakusten du aukerak irekitzen ditu, mugitzen du aurre eta gazte literaturaren bai merkaduan, neurri handi batean, liburutegietan dutena, eta gero importantia dela ere hitza ematea protagonistei, beraiei. Ze gehienetan dugu asko dakitenen inguruko eta hori oso ongi dago eta guk ere probesten ditugu irakurketa mintegiak edo klubak eta hor badia aurre eta gazte literaturan asko dakiten personak eta, egiten dituzte zerrendak, ez? Aholkugarriak izan daitezke liburuen zerrendak, aurten atea dienen artean, eta bar, eta orduan, eta dine zailkatuta, badia klub oso mintegi honak, eta guk kaso egiten diegu ere bai, egia da, beraien perspektiba oso interesgarria dela. Baina hemen da protagonisten perspektiba eta beti ez du koinziditzen adituek esaten dutenarekin. Orduan, hitza ematen diegu ikaslei, aurrei, eta batzutan sorpresak hartzen ditugu, eta adituek gehiago, nik uste dut, zein den benetan gustokoa dutena ikasleek, aurrek, neskamutilek, eta askotan hori, ez da koinziditzen.
Eta hauteskunde hauekin lotuta bestelako jarduerak egiten dituzu, egian baliatzen duzu ez, hau aitzakia bezala beste zenbait gauza egiteko? Bai, bueno, alde batetik leheno ez dut bukatu sariana. Gehien hola bozkatuen atea direnen artean, antolatzen dugu beti, hilabete bat pasata edo, horrelako sari banaketa bat. Eta sari banaketa horretan, deitzen dira, inxuxen ere, liburu horien idazleak edo ilustratzaileak, bozkatuen atea dien ilustratzaileak, eta egiten da ekitaldi formala, nahiko interesgarri sortatzen dena, baita ere baliatzen ditugu aurrak, neskamutilak beraiek izan daitezen, saria ematen dutenak, eta ez bakarrik helduon arteko ekimena bat baizik eta hori, beraiek nola protagonista dien, beraiek ere protagonismo eduki dezaten hortan. Orduan, urtero artista bati eskatzen zaio artelan bat, eta artelan baten askotan aurten adibidez, izango dira 30 pieza eskatzen zaizkionak, eta horiek ematen zaizkile irabazle bozkatuen, esan dezagun, atera dien idazle eta ilustratzailei. Hori da alderdi horretatik. Lotzen da asko literatura eta kultura da azkenian euskal kultura, ez? Eta horren inguruan nola mugitzen gehan, saiatzen geha hori ere probesten horretarako. Eta noski, hau ez da, orain gaude ekimen agian ez dakit nuklearra esan dezagun, ez? Hauteskundeak beraiek dira. Baina urte osoan zehar egin behar da kanpaina, urte osoan zehar egin behar dira ekimenak, ikastoletan egiten dira kanpaina bultzatzeko jarduera oso ezberdinak eta mota guztietakoak, eta Jul da personaje bat presente dagona gure ikastola guztietan, kurso osoan zehar, ez bakarrik hauteskundeetan. Hauteskundeetan, ikusiko ditugu ziurazki gure gelak ornituago, porque ikaslea jarri dira agian zuhaitz batean, bozkatzen bakoitzak eta jartzen agian liburu berak aukeratu behar duen edo aukeratu duen liburuaren azala edo izenburua edo esaldi bat liburu horretan aurkitu duena edo agian zergatik gustatu zaionaren arrazoi bat. Orduan, horrela egiten da, kanpaina egiten da ikasturte osoan. Orduan, badia irakasle batzuk, fenomeno batzuk diena. Eta egiten dituztena, kreatiboa dira, orduan, horrekin lotuta, badia, eta gelditu gabe. Hilabetero, ekintzak antolatzen dituzte, eta liburu maitasun gramak, eta orduan, zein dan, edo irakur kronometroak, eta mota horretako, jarduera asko bultzatzen dutenak ikasleak ere jutia pensatzen, aukeratzen, irakurtzen, beste bat irakurtzen, aberria zuri hain ona iruditu zaizun hori, zergatik hain iruditu zaizu hain ona, ez? Irakurri behar dut, aberria benetan, eta kanpaina egiten da, askotan partio politikoetan egiten dien bezala, defendatuz, zergatikan nahi dut liburu hau bozkatuen nahi izan dadin. Eta orduan, zu defendatzen duzu, zergatikan gustatu zaizun zuri, eta biden nabar lortzen dugu ikasle asko kutsatzea, esatea, beira, zesarrera interesgarria, o bakarrik bukaera ematea, eta orduan, horrela bukatu baldin bada, zertar jungo da, ez, liburua. Orduan ja, kuriosidadea, interesa eta pizten da. Baditugu, fenomeno batzu dian irakasleak, eta orduan, geho konpartitzen dira, ideiak, irakasleen artean konpartitu egiten dituzte, aurrera eman dituzten jarduerak, eta gure artean ere, irakasleon artean, profesionalen artean ere,
kutsatu egiten geha. Orduan, horrela da, pixka bat, da ekimen bat, nik uste onarpen oso handia daukana gure artean, ikusten dugulako benetan funtzionatzen alduela, ez? Gainera baduzu ere web horri txukun bat, ez? Baliabideekin, bai irakasle, guras, familia eta ikasleentzat. Bai, hori da. Hor, askotan, familientzat badia hainbat aholku interesgarria dienak, geho baita ere irakurtzeko agian olentzero etortzen dela eta ez dakizula zer erosi, hor beti badituzu zerrendak, aholkatutako liburuen zerrendak direnak, orduan oso fidagarriak dira, eta, ideiak badaude, irakasleek hornitzen dute gelditu gabe, beraien ideiakin, eta bai, nik uste dut nahiko osoa eta interesgarri sortatzen aldan weba dala, bai. Eta aipatu duzun Jul, esan duzu pertsonai bat dela, ez? Bai. Eta hori zer da, sortu duzu pixkat honen arira? Begira, egia esateko aurrena izan zen ezagutu genuen liburua, Jul liburua. Liburu bat da? Bai, hori da, liburu bat da, Gregi de Mayer idazle eta eskulturgile flandiarrak sortutako personaje bat da. Eta liburu hori irakurri genuen oraindikan gaztelaniara itzuli gabe zegoela. Orain dela 25 urte edo. Orduan, unkituta gelditu ginen liburuarekin, unkituta benetan. Da personaje bat. Bai, da aur bat jasarria dana bere lagunen gandik, lagunak edo aldamenean daudenen gandik, eta bullying, gaur esango genuke bullyinga jasotzen duela, eta juten da autolesionatzen. Da benetan gogorra, baino oso liburu impactantia eta pentsarazi egiten dizuna. Orduan, Nafarroako ikastolan elkarteak erabaki zuen euskaratzea, merezi zuelakoan, orduan euskaratu egin genuen liburua, eta orduan hasi ginen ideiarekin, irakurketaren inguruan, eta nola bultzatu zaletasuna betidanik izan da keska, ez da berrila orain esatea, gero eta gutxiago irakurtzen dute, betidanik izan da keska hori, aurren irakurketarekiko zaletasun hori bultzatu beharra, eta orduan genuen zalantzik izan, gure hauteskunde literario horiei jarriko geniola personaje horren izena, Jul, bai. Hor hasi zen, pixka. Hor hasi zen, bai. Eta orduan esan duzu, orain ez da lehen baino gutxiago irakurtzen? Begira, hor zalantzak ditut. Zalantzak ditut. Egia da, interneten bidez izugarri irakurtzen dugula denok, eta ikaslek ere bai. Baina irakurketa lasaia, sakona, pixka bat luzea, ez dugu egiten hain maiz iruditzen zait. Orduan, hortxe dago. Gaur egun irakurtzen da izugarri, eta askotan oso azkar. Zehaigia bilatzen, askotan irakurtzen dugu diagonalean, ez da? Beria zerbait topatzen, eta oso irakurketa importantia da. Diagonalean irakurtzen jakiteak ematen dizu askartasuna eta ziurazki gure ofizio guztietan importantia den trebetasun bada. Baina ordia, irakurtzia era horretan, gozatuz, eta lasai, eta testua, luzexeagoak diren testuak, ez da ohikoa. Ez dakit geho eta gutxiago, guk urtero pasatzen diegu inkesta bat ikaslei, aberria, zenbat irakurtzen duten, gustatzen zaien, irakurtzea edo ez, nun irakurtzea gustatzen zaien, komunean, sukaldean edo nun, urtero pasatzen diegu, eta ikusten dugu, badagola, zaletasun bat badagola aurrengan. Ez dakit momenturen batean jeisten den, hori izan daiteke, gure esperantza da, naiz eta momenturen batean bizitzen agian jeisten aldan,
irakurle amorratua izan danak berreskuratuko duela gero. Hoi da, bizkat esaten dena euskararekin, badirela zimen momentutan, gazteen artean ere, badia garai batzu, agian, segun eta kanpora juntzealako, ikastera, atzerrian egontzealako, eta orduan oituzea ingeleraz edo frantsesaz edo. Baina geho, iristen zeanean berriro, bueltatzen zeanean, hartzen duzula berriro ere, gogua, plazerra, interesa euskararekiko, itxaropena da irakurketarekin alaxe gertatzea ere. Seguru baietz ez, eta hauteskunde hauekin sortzen daia gustu hori. Bai, nik uste dut hori da saiatzen geana, eta desde luego hori bultzatzeko oso ekimen interesgarria da. Gero, espero dezagun bai. Zerbait hola, hazia botatzea, lurra baldin badao hola airestatua, hornitua eta ongi geho ernatuko dela, ez? Aste honetan hauteskundeak eta gero tokatuko zaizue zenbaketak egitea. Hori da. Hor, ibiltzen gehan ere lankidea dan Raquel eta ni neu jasotzen ditugun Euskal Herri osoko ondorioak, paperian egindakoak hori ikastola bakoitzean jasotzen dute, bidali egiten digute aktetan, hauteskundeen aktak daude, orduan, hortan ibiltzen gara eta gero komunikabidei jakinarazten zaie, gure kasuan, suposatzen dut hurrengo astean, komunikabideetan argitaratuko direla ondorioak, eta gero ospatuko dugu sari banaketa hori. Baina ikastoletan geldituko da, aprobetxatzea, probestea ditugun datuak jarraitzeko etekina ateratzen horri. Geho, olentzero, behalaxe etorriko zegu, gaur gaina dagoen eguraldia da olentzero etortzeko, oso neguko eguna dugu, eta, aukerak irekitzen dira ere, erosi behar baldin badia liburuak, ikastoletan beti holkatzen baldin badia, gurasoi ekartzeko, edo eros dezaten geho denek gela osoa probez dezan hori erosketa horiekin, emango digu aukera oso freskua. Orduan naiz eta data aldatu behar izan, ez badu ere alde positiboa? Zalantze gabe. Bai horregatik genuen pasatzen utzi nahi genuen aprobetxatu eta ikaslek aprobetxa dezaten ere aukera, beraien abotsa ere jartzeko aurre eta gazte literaturan. Mila esker etortzagatik, honen berri ematera, plazer bat izan da. Zuei konbidatzagatik, plazer bat da beti zeuekin egotea, eta gai interesgarri hauen gainean gehiago. Eskerrik asko. Hurrengora arte. Eskerrik asko. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Sofia, zer moduz? Kaixo, ongi, zer moduz, maite. Ongi baita ere. Zu aritzen zara Nafarroako Unibertsitateko Museoan gida bezala, ezta? Bai. Eta orain duela gutxi akordio bat egin duzue Iruñeko udalarekin, Iruñeko herritarrak, hori asteazkenetan ez, dohainik joan daitezen. Eta konta iguzu pixkat nola funtzionatzen duen akordio honek edo zertan datzan? Bai, hitzarmen hau deitzen da Arteguna Iruñan, eta bereziki da asteazkenero dohainik dela ez, sarrera. Eta horrela bizka bat artea eta kultura mugitzeko Iruñan. Eta hitzarmen hau eman zen zeren Iruñeko udala, Bikek Munizeko obra bat eman ziolako museoari.
eta honen bitartez hasi zen proposamen hau. Eta hori aukera berri hau ematen da asteazkenero esan bezala, eta museoa irekita dago 12:00-tik 3:00-etara eta 5:00-etatik 8:00-etara. Hortara esposaketak ikustera. Eta baita ere proposamen hau da urriaren 7:00-tik 2021ko martxoaren 21-eraino. Orduan da justu erakusketa konkretu honetarako? Hasi zen honegatik, bai, zeren da, irekituten esposaketa azkena, Big Munizena, internazionalena momentu honetan museoan, eta horregatik. Bai. Ez, galdetu behar nizun, ze berezitasun dituen erakusketa honek, agian arteari buruz ez dakigun ontzat. Big Muniz, oso esposaketa interesgarria da, berak Brasilekoa da, Sao Paulokoa, eta Brasileko artistetarik internazionalena. Eta, nahi duzu, saltzen dut bizka bat bere obra edo esposaketa. Alaze arte mota egiten duen. Bai, Biken lana oso interesgarria da, bera errealitatearekin jolasten duelako, eta eguneroko irudiekin ere bai, eta batez ere, ikonikoak diren obrak berreinterpretatzen. Eta baita ere, kausa sozialekin parte hartzen du, eta ingurumen arazoekin ere bai, bere obrak lantzen ditu hauekin, ez? Eta interesgarria da ere bai, bere lana, zeren erabiltzen dituen materialak ez dira oso konbentzionalak. Adibidez, erabiltzen du janaria, txokolatea edo mermelada bere obrak egiteko, baita ere diamanteak, hautsa, alambrea, aldizkariak, kolasa lantzen duelako ere bai, eta baita ere egiten duen lan garrantzitsu bat da zaborrarekin. Egiten du zaborra. Hori aldian ezagutzen duzu Jardin Groucho, Rio de Janeiroko zabortegi handiena da, eta egin zuen lan bat non joan zen ara, eta hor dauden langileekin zabortegian super handia dena, erabili zuten hango zaborra bere obrak egiteko, ez? Eta langile hauek lagundu zioten, kreatzen obra hauek tamainan oso handiak direnak, ez? Eta lantzen, eta zaborrarekin osatzen ditu irudiak. Beste obra ikonikoetan inspiratuta edo. Eta oso interesgarria da, joaten bazaretik ikustera, gauza asko oso desberdina da. Baita ere jostailuekin egiten ditu obrak. Denetariko. Nola? Nola denetariko materialak. Edozein gauza, eta gainera oso interesgarria da, zeren esan bezala tamainarekin jolasten du. Zeren bera prozesuan erabiltzen duten material hauek, baina gero bere obra bukaeran argazkia da. Bera, erabiltzen du material hauek prozesuan, baina azkena argazkia da. Eta gero argazki horiek handitzen edo txikiten ditu, eta horregatik bere obrak ez daude modu bakarrean ikusteko, ez dira modu bakarrean ikusteko. Baizik eta gertutik eta urrutik, eta posizionen arabera gauzak desberdinak ikusten dira, ez? Bizka bat bizitzan bezala edo. Eta erakusketa hau ikusteko gutxi gora bera, zenbat denbora behar da? Eta adibidez, ere gidak egiten dituzue? Bai, hori, sarrerarekin, 6etan, astelehenetik ostiralera 6etan badago bizita guiatu bat, gaztelaniaz, eta gero, igandetan larun batetan, 12etan ere beste bizita egiten da. Eta baita ere ez dago bakarrik Big Munizen esposizioa, beste 3 daude ere bai, Isabel Bakedaronen esposizioa, dena Isabel Bakedano Iruñako artista izan zena, eta baita ere David Jimenezen esposizioa, hori ere bai oso interesgarria dena. Guztiak oso desberdinak, Isabel Bakedano agian tradizionalagoa da, bere margotzeko modua, olioarekin, eta gero David Jimenez, dagoen bestea, ere oso interesgarria da, proiektzioak eta argazkiekin eta dualitatearekin lan egiten duelako. Eta gero baita ere dago Ortiz Etxagueren argazkiak, baita ere oso representatiboak.
Asko dago ikusteko, azken. Asteazken batean joten den pertsona batek erakusketa guzti hauek bisitatu ditzazke? Bai, artea gustatzen bazaizu edo, bai. Baina, nizuz baiet, bai, bisita egiten dela, saiatzen da gia alduen gehiena, erakusten, baina gero zibiaten bazara, bai, ordu batzuetan ikusi aldea. Eta, asteazkenetako doainik diren sarrera horiek eskuratzeko nola egin behar da? Internet bidez egin behar da, eta gero uste dut nolabait nanarekin ziurtatu behar dela, ez? Arte eguna Iruñan egiteko, bai, erreserbatu duzula web orriaren bitartez, edo baita ere joan zara fisikoki, ez, presentzialki museora, eta erosi sarrera, eta bai, nortasunagiriaren bitartez, begiztatu aldela, Iruñeko herritarra zarela, ez, aukera hori izateko. Orduan, ara zuzenean joan da ere sartzen zara, ze suposatzen dut ere aforoa nolabait kontrolatuko duzuela, ez? Baina, ez duzue arazorik, ez doa hainbeste jende. Eta gainera oso handia da, ez pasentia dago, baina bai uste dut ez dagoela arazorik. Eta gero, erakusketaz gain, ere honen inguruan zenbait jarduera antolatu dituzu, adibidez, hitzaldi bat duzue, ez? Bai, hitzaldiak egiten dira, eta baita ere, eskola batzuekin, joaten dira ez umeak, ikusitutena lantzera tailerrean, eta bai, desberdinak egiten dira, esposaketan. Eta erakusketa hauetaz disfrutatzeko arteari buruz jakin behar da, ala jakin gabe ere uste duzu jendeari gustatuko zaiola? Denetarik dago, ni uste dut, baiet, naiz eta arteaz askoz jakin, bai, joan atzarela eta disfrutatu. Bai, noski. Bai, azkenean, oso bizuala da, eta agian bai munizen obrak gehiago, gustatuko zaitzu, beste, zeren bera egiten du berreinterpretazioak, ez? Hortan, originala ezagututa agian, ez? Nola? Agian obra originalak ezagututa. Bai, ezagutzen baituzu, baina gehienetan bai, zeren bera ere lantzen du memoria kolektiboa, orduan erabiltzen duena segurazki ezagutzen duela edo nork. Eta, esan duzu urriaren 7an, hasi zela, eta momentuz jendeari ze iruditu zaio, jende asko parte hartu du eta jende asko joan da erakusketa ikustera? Bai, munizen lana, bai, uste dut, jende nahikoa joan dela ikustera, zen azkenean, aukera hau bakarra da benetan, izatea hain artista internazionala Iruñean. Eta gustatu zaie, badago horrela lanen bat bereziki jendea harritzen duena? Bai, agian kolasa, bai, ni bizita egin dudanean umeekin, adibidez, bai, kolasa da gehiena, gustoko duten gehiena, ez, zeren kolore asko dituzte, oso konplexuak dira, eta oso interesgarriak izan bezala, ikusi behar dira urrutitik eta gertutik. Eta dago jolas bat, oso didaktikoa da azkenean, dago jolasa, bere obrarekin. Ez dira bakarrik gelitzen zara ikusten dituzu, ez mugitu behar zara, ulertu behar dituzu, orduan aktibo egon behar zara publikoa bezala, orduan. Eta ipatu duzu ez Big Muniz artista internazional ezaguna dela, eta badakizu zein toki berezitan ere jarri duen bere erakusketa ikusgai? Bai, New Yorken, Monarko museoetan, zeren ark Brasiletik estatu batuetara mugitu zen, eta lehenengo Chicagon bizi, eta gero New Yorkera joan zen, eta bai, hasi zuela bere lana, museoetan, hasi zen bere esposaketak. Eta hau ez da askotan gertatzen, agian New Yorken erakusketak egiten dituen pertsona batek bere erakusketa Iruñara ekartzea? Hortitan ez, baina gero eta gehiago, espero dugu ez. Hori da ez, zuen helburua ere pixkat. Bai. Ez dakit ja, bukatzeko hori, ze mezu bidaltzea gustatuko litzaizuken ez, ala jendea animatzea erakusketa hau bisitatzera? Bai, ez dut, esan bezala aukera
paregabea dela izatea honelako artista bat Iruñan, eta merezi dela joatea eta ikustea bere obrak. Gainera dagoen aukera honekin, ez? Dohainik. Horrela. Eta baita ere umeak joatea uste dut oso interesgarria dela. Umeekin joatea eta ikustea ere bai artea. Oso desberdina da, joaten direnean bakarrik gurasoak edo umeekin askoz ere divertigarria da, nire ustez. Gainera, askotan ez agian umeek beste ikuspuntu bat dute. Bai. Ez daukate filtro, orduan, benetan pentsatzen dutena esaten dizute. Eta hori oso interesgarria da. Bai. Mila esker, Sofia, gurekin izanagatik. Zuri, mila esker. Horrengora arte. Bale, mila esker Maite. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Ni berez antzeslea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Errepasatu dezagun aste hontako agenda. Aste hontan Berriobeitiko euskara zikloa ospatzen ari da. Ostiralean bertso saioa eginen da Artikako kulturetxean arratsaldeko 8etan. Julio Soto, Uxue Alberdi, Erika Lagoma eta Xabier Terreros arituko dira. Dohainik izango da, baina lehenagotik gonbidapena hartu behar da kulturetxearen atezaindegian. Gonbidapenak eskuragarri daude arratsaldeko 4etatik 9etara. Euskara zikloarekin jarraituz, larun batean goizeko 11etatik ordu batetara gazteentzako DJ ikastaroa eginen da Artika Berriko artigune bat aretoan. 012 telefonoan izen ematea beharrezkoa izango da eta gaur izango da azken eguna. Ikastaro hau Makala DJk eskainiko du eta musika sortu, nahastu eta zabaltzeko aplikazioen berri emango du. Eta zikloarekin amaitzeko igandean aurrentzako berrera bizi ikuskizuna egonen da Artikako kulturetxean arratsaldeko 6etan.
Sarrera musutruk izango da, baina gonbidapena lehenago hartu behar da kultur etxearen atezaintzan arratsaldeko ordutegian. Gainera, jarduera guzti hauek segurtasun neurri guztiekin egingo direla nabarmendu nahi dute udaletik. Horretaz gain, bihar 6etan Orkoiengo gizarte etxean Gari, Montxo eta Jose Lontxoren ikuskizuna egongo da eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Gainera, biharko egunarekin jarraituz, Arangurengo auditorioan zaldi urdina antzerkia egongo da arratsaldeko 8etan eta 6 euroko sarreraren truke. Horretaz gain, Navarralde Fundazioak antolatuta, ostiral eta larunbatean, hau da bihar eta etzi, herrigabetuak jardunaldia ospatuko da Iruñako Zibikan aretoan. Herrien despopulazioa eta biztanleriaren gehiengoa hirietan bizitzeak landa eremuetako ondarean duen eragina aztertzea izanen du helburu jardunaldiak. Eta gai honen inguruan eztabaidatzeko hainbat sektoretako adituak bilduko dira. Programazioa online kontsulta daiteke eta hitzaldiak streaming bidez ere jarraitzeko aukera izanen da. Larunbatean bestalde, Uharten eta arratsaldeko 5:00 Aioko txotxongilo kontaketa eta itzal ikuskizuna egongo da 4 urtetik gorakoentzako eta 3 euroko sarrerarekin. Larunbatean ere, baina 6etan, Juslarrotxako Zibiboxean, Ameli eta Sirrikituen Jostunek ipuin kontaketa musikatua izanen da 3 urtetik gorako haurrentzat. Jarduera hau musutruk izango da lehenagotik gonbidapena eskatuta. Horretaz gain, ipuinak ipuinen 4. jardunaldia ere egingo da larunbatean geltokin. Ara, ipuinaren kontaketa izango da aste honetan. Miren Asiain Lora idazle eta ilustratzailearekin eta Maider Ansa Zugarramurdirekin kontalari gonbidatu moduan. Nafarroako gobernuak adostutako aforo murrizketak direla eta aste honetan 2 emanaldi egingo dituzte, bata 6etan eta bestea 7etan. Gainera, plaza online erreserbatzeko aukera dago, aforo oso mugatua izango baita. Igandean, bestalde, arratsaldeko 6etan Antxoaingo antzokian, Zurginaren ipuina antzerkia egongo da aurrentzat 4 euroko sarrerarekin. Eta bukatzeko, igandean, arratsaldeko 7etan, Losers antzezlana eskainiko dute Aranguren Ibarreko auditorioan 6 euroko sarrerarekin. Beno gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, bukatzeko, Izaroren bideoklip berriarekin utziko zaituztegu. Mila esker, oregoteagatik eta bihar arte. Gorde dute zerua epelainoek agurkeinua zela zioen ordurik gabeko egunen izerdiz gatze zorbain dirudite gaur zauriek gauak jantzi dira soñekoz mundua biluzik ezagutzeko arnasa elkar banatzen izaretan burua zutik mantentzeko egun luzetan maite duenak maite du maitatzen sei zati ditu ilargiak aurten maite dudana maite dut hainbeste jasotzen dudalako ematen dudan beste hainbeste. Labormen artean paradisua gauetako 10:00 azken musua enazazu iratza mesedez erauzi erlojuak erraiak lez maite duenak maite du maitatzen
jasotzen dudalako ematen dudan beste hainbeste nahi beste hainbeste nahi beste hainbeste nahi beste hainbeste nahi beste hainbeste hainbeste nahi beste hainbeste nahi beste hainbeste maite duenak maite du maitatzen sei zati ditu ilargiak aurten maite dudana maite dut hainbeste jasotzen dudalako ematen dudan beste maite duenak maite du maitatzen sei zati ditu ilargiak aurten maite dudana maite dut hainbeste jasotzen dudalako ematen dudan beste hainbeste